emakumei jazartzea debekatu zuen legea babestu egin du Espainiako Auzitegi Konstituzionalak. Voxek jarritako helegitea aztertu eta atzera bota dute gaurko osoko bilkuran. 7 kidek egin dute Maria Luisa Balaguer epaile progresistaren sententziaren alde eta 4 kontra. Udako Euskal Unibertsitateak prest ditu udako ikastaroak 52ak. Gaur aurkeztu ditu Iruñean, orotara 20 jardunaldi eta topaketa egongo dira aukeran, zenbait eragilerekin elkarlanean antolatutakoak horietako asko. Ekainaren 6tik uztailaren 10 egingo dituzte eta matrikulazioa zabalik dago ueu.eus webgunean. Guillermo Merino Bilbao Durangoko preso politikoa baldintzapeko askatasunean geratu da espetxe zaintzako epaile zentralaren autoaren bidez. 3. graduan zegoen 2023ko otsailetik eta 23 zeramatzan preso. Gasteiz Antzokiaren aldeko plataformak, ekimenak eta mobilizazioak iragarri ditu udalak proiektua lehenbailehen martxan jar dezala exigitzeko. Gogoratu dutenez Gasteiz Antzokia Izaskunarrue kulturgunea izena daraman proiektua prest dago 2022ko iraiaz geroztik amaituta baitago. Baina udal gobernuak ez du ireki eta hori erabat onartezina dela diote. Osten salatu nahi dugu. Ez gaudela prest egoera hau onartzeko eta udalaren utzikeria ostenki esan bezala eta borondate falta salatu nahi dugu. Eta horregatik, hurrengo asteetan behar diren ekintza eta mobilizazio guztiak egingo ditugu hain zuzen ere Gasteiz Antzokia proiektua martxan jar dadin. Lehenbailehen proiektu honek ezin da amaitu zakarrontzian. Inolaz. Gabon guztioi, azken 2 urtetako ariari jarraitu, Udako Euskal Unibertsitatearen udako ikastaroak Euskal Gizartearentzat garrantzitsuak diren gaien inguruko hausnartzeko gure bihurtuko dira aurten ere, 20 jardunaldi eta topaketa antolatu dituzte Euskal Herriko hiri eta herrietan ekainaren 6tik uztailaren 10 bitarte. Udako Euskal Unibertsitateak 52. udako ikastaroak aurkeztu ditu Iruñean. Azken 2 urteetako ariari jarraituz, 20 jardunaldi eta topaketa antolatu ditu hainbat eragilerekin elkarlanean. Euskal Gizartearentzat garrantzitsuak diren gaien inguruan hausnartzeko helburuarekin. Arnasgune akademiko eta euskaldunen topagune bezala definitu dituzte UEUko arduradunek. Euskararen estatus juridikoa landuko dute ekainaren 6an hasiera ekitaldian Iruñean bertan, aurrez aurreko ikastaroak izanik. Aurkezpenean Aitor Bengotxeak, UEUko zuzendariak, Irati Iziarrek, UEUren udako ikastaroen arduradunak eta Edurne Kokek, UEUko Nafarrako arduradunak parte hartu dute. Irati Iziarrek jardunaldiak azaldu ditu. Jardunaldiak formatu eta modu eta iraupen ezberdinetakoak ere badira. Batzuk hitzaldiz osatutakoak, mahai inguruak ere badituzte, tailerrak eta inkluso aurten bat berezia daukagu. Jardunaldia bera ikerketa gune bat ere izango delako. Beraz, ekainaren 6tik uztailaren 10 iraunen dute eta Euskal Herriko txoko askotara iritsiko dira. Edurne Kokek Nafarroako ikastaroaren inguruan hitz egin du. Ikastaro hauek Ezpeleta Jauregian eskainiko ditugu. Ezpeleta Jauregia 2017an hitzarmena abian jarri genuenean gure egoitza iraunkor moduan izendatua izan zen, gobernuaren izenean, eta bertan egingo dugu, eta esan oso eskertuak gaudela, gobernuarekin daukagun hitzarmen emankor honekin. Matrikula zabalik dago 3 ubebikoitza ueu.eus helbidean, eta baldintza bakarra, aipatu duten bezala, euskaraz jakitea izanen da. EH Bilduk Eba Blanco eta Eraitz Saez de Egiaz proposatu ditu Eusko Legebiltzarreko mahaiko kide izateko. Mahaia maiatzaren 14an osatuko da 13. legegintzaldiko legebiltzarra eratzen denean.
Hilabete dira Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburu Josu Erkorekak esan zuela urte hasierako kale istiluak sigla batzuen denda ostean antolatzen direla. Ertzaintzaren orduko oldaraldien inguruko azalpenak ematean erreparatu zion Erkorekak denda oste horri, eta gaur berriro susmoak ere inditu Tolosako inauterietan eta Donostian txapeldunen ligako partida baten atarian ertzaintzak zauritu zituen auziei buruz galdetzean. Violentzia polizialik ez, bada garaia gauzak aldatzeko. Ikerketa poliziala bukatu da, ja, eta orain epailearen eskuetan dago erabakia hartzea, eta berak egin behar duen tramitazioa egitea, ez da, rebotez etorri zitzaioela. Hori ikusten da bideoan argite garbi, orain epaileak esango du hori ikuspuntu penaletik edo nola antolatu edo nola bideratu daiteken. Anoetaren kasuan grabazio bat dago drone bitez egindakoa. Ikusten da oso urrutitik zer gertatu zen, eta hori argitze bidean gaude, hori hobetze bidean, irudi horiek hobetze bidean gaude, epailea jakitun dago, eta epailea guk informazio hori noiz emango zai dago, bera dagoelako ikerketaren gainean, eta hori argitu arte, hori gauzatu arte, berak ez du bere azken erabakirik emango, baina ikerketa aurrera doa. Berangoko txantegi ustu eta ekintzaileak atera zituen atzo ertzaintzak atxilotu eta zaurituak egon ziren. Ustiak eta gertutik ezagutzeko Maider López dugu gurean, Berango txantegiko kidea. Kaixo? Kaixo. Gertaeretan sakondo aurretik hasteko aurkeztu iguzu labur Otxantegi Herri Lurra proiektua? Bai, Otxantegi Herri Lurra da okupatutako ordu komunitario bat Otxandategi Dorretxe parean. Izan ere bertan, 8 hektaria lur emankor dauz eta eraiki gure dabe. Berango korrian dau, eta Berango korriak dekoz 2008 etxe bizita momentu honetan, eta gure dabez 2005 berri egin. Hori, lur emankor danak zitu. Uribe Kostako irigintza... Bai, irigintza eredu horren aurkako proiektu bat dela esan genezake beraz Berangoko txantegi herri lurra proiektua, ezta? Bai, guk egiten dugu eredu espekulatzaile basatiaren aurka. Uribe Kosta mailan gertatzen da bilena oso gogorra izaten ari da, izan ere lurdanak zapuzten da biltzate, eta, euren aitzakia da, etxe bizitzak falta dizela, baina guk badakigu ez dela etxe bizitzan falta, baizik eta etxe bizitza eskuratzeko irisgarritasun falta, ez? Eta dekoguna faltan da, adibidez lehenengo sektorea alduntzea, krisi klimatiko baten erdian, zeinetan petrodependienteak garen erabat, eta guk adibidez aldarrikatzen dugun gauza bat da elikadura burujabetza, eta lurra lantzen duenaren zati zen bidala, eta lur emankorrak nekazaritzarako izen beharko liratekela. Eta, horregatik, Dorretxe parean da zen lur emankor horrek defendatzen egon gara. 11 arrazoi dituzu orduan proiektua martxan jartzeko. Proiektua martxan izan da urte batzuz, baina hala ere aurrez ere kanporatzeko arriskuan izan zarete, ezta? Bai, egin diogu aurre, desalojo mehatxuari azkenengo hau baino lehen birritan. Hau da, gainditu dugu birritan desalojo bat, eta hirugarren hau definitiboa izan da, tamalez.
Eta orain ertzaintzak Berangoko txandategi dorretxea eta haren inguruak okupatutako lurrak justu ditu. Konta iguzu, sare sozialetan zabaldutako irudietan ikusi daiteke, izugarrizko baliabideekin agertu zela ertzaintza eta goizan goizetik aritu zela ingurua desalojatzen. Nola bizi zenuten atzoko eguna? Bai, bueno, atzoko eguna izen zen nahiko gogorra, psikologikoki zein fizikoki. Izan ere, bueno, kontatu genituen 20 furgoi heldu zirela, koronatu zuten leku guztia, eta espaloietik Otxantegira 100 metrotapiko, bueno, Otxantegi dorretxera bertara 100 piko metro dauz, eta hori zen defendatzen gendun unea, eta gainontzeko jendea, pues hori kontzentrakoa eta prentza, ez zieten utzi sartzen. Orduen isolamendu ikaragarria sufritu gendun, eserialdiak zeudenekin, bueno, izen ziren oso bortitzak, zipoitu zituzten asko, eta de hecho batek deko lesio gogor bat, biki bat, hankako biki batean, dekona rotura fibrilarra egin gotzie. Gero beste batek besoa zapustu du, eta, gero danak kolpatuak, eta hori. Gero kateatuokin izan ziren psikologikoki nahiko bortitzak, isolamenduagaz jolasten, eta apur bat, adibidez, nire kasuan violentzia patriarkala sufritu nuen, izan ere ondoan denbora guztian egon ziren nire fizikoaren inguruan jarrezka, bazekiten nengoela bertan, 30 zipaioz, inguratutan nengoen, eta oso bakarrik. Eta, eroan zuten ere mendiko erreskateko ertzaintzak, eta lehenengo momentutik, eta horiek izan ziren teilatuan igota zeudenak askatu zituzten. Mehatxu psikologiko handia jaso zenituzten, pertsona bat atxilotu zuten, eta beste bi zauritu dira hortaz. Momentu honetan zer da atxilotuaz eta zaurituaz dakiguna? Bai, atxilotuak deko astelehenean epaiketa, eta momentuz epaitegian ere sufritutakoa nahiko bidegabekeria izan da, izan ere bidali dute epaiketa azkar batera, eta nahi zuten epaiketa ospatzea nire, gure abokatuak ikusi barik frogak, ez ezer. Eta, ukatu dugu, eta egon gara goiz osoa, 5 orduz edo, ja, utzi digutenean arte, epaiketa ateratzea. Ez hau modurik hori defendatzeko, ez badakigu ezer, atestaturik ere ez zeukan, hau da, izen da, represio itzela. Atxilotu bat hartu dute, cabeza de turko bezala, eta zelan prentza ez zegoen ezer, ez dugu non babestu, ez genezkan guk ez genezkan kamerarik. Eurek bai, eurek dronekin agertu ziren, aurpegi danak grabatzen egon ziren etengabe, supongo porrazoak ez dituztela plazaratuko, baina, badakite zelan manipulatu ez, eta muntaiak egin. Eta, azkenean, bai armaz josiak zeuden, bai kameraz josiak, eta guk ez genuen eskubiderik eukin, ez da prentzarako. Hau da, impunitate osoa. Eskubide urraketak egon zirela esan genezake orduan, ez da? Ezan? Eskubide urraketak egon zirela esan genezakela orduan, ez da? Gainera kontuan hartuta, beraiek bazituztela baliabide handiekin edo askorekin etorri zirela, eta zuek aldiz ez zenutela non babestu. Kanporatuak izan zarete, hemen amaituko da guztia edo borrokan jarraitzeko asmoa duzue? Guk borrokan jarraitzeko asmoa dugu. Hau zen estrategia bat, lurra defendatzeko, baina beste estrategia batzuk beste estrategia batzuekin jarraituko dugu, eta gainera, igual lur honetan amaituko dute eraikitzen, edo igual ez, guk jarraituko dugulako defendatzen, baina
horren beste lurdaz defendatzeko, beraz gu jarraituko dugu gurean. Ia laster zuen berrik badugun, eskerrik asko Maider López, Berangoko txandetegiko kidea, eskerrik asko. Bai. Jatorri belaunaldi eta sentsibilitate ezberdinetako euskaltzaleak Gasteizko Izaskun Arrue kulturgunea hartuko duen Ruiz de Bergara jauregiaren atarian bildu dira gaur agerraldi jendetsu batean mobilizazio dinamika bati ekingo diote Gasteiz antzokia zakarrontzian amaitu ez dadin. Gasteiz antzokiaren aldeko plataforma aurkeztu da. Urtebeteko atzerapena pilatzen duen proiektu hau behingoz martxan jar dadin aldarrikatu duena. Osten, salatu nahi dugu, ez gaudela prest egoera hau onartzeko eta udalaren utzikeria ostenki esan bezala eta borondate falta salatu nahi dugu. Eta horregatik, hurrengo asteetan behar diren ekintza eta mobilizazio guztiak egingo ditugu, hain zuzen ere Gasteiz antzokia proiektua martxan jar dadin. Lehen proiektu honek ezin da amaitu zakarrontzian, inolaz ere. Udala egoera honen erantzule bakarra dela salatu dute, irtenbidea emateko arduraduna ere dela baieztatuz. Ideia horrekin, hainbat ekintza burutuko dituztela iragarri dute. Momentuz, ekintza batzuk iragarriko ditugu. Hasteko elkarrizketak egingo ditugu talde politiko guztiekin. Udal bilkuran mozio bat ere aurkeztuko dugu. Eta sarean jadanik abian dagoen sinadura bilketari berriro ekingo diogu. Horrez gain, aldiro ekintza berrien berri ere emango dugu. 2023ko apirilean irekiko zela iragarri bazen ere, Izaskun Arrue kulturgunea itxita jarraitzen du. Atzerapenarekin batera, eremua kudeatuko duen Lazarraga Kultur Elkarteari 113.000 euro itzultzea eskatu dio udalak, urte honetan zehar lanik egin ez direlako. Elkarteak beraldetik 50.000 euro itzuli ditzakeela argudiatu du, diru laguntzaren zati bat prestak eta lanetan gastatu duela azalduz. Gauzak horrela, Izaskun Arrue kulturgunea eta Lazarraga elkartearen etorkizuna arriskuan daudela salatu du taldeak azkeneko asteetan. Otsailaren 28ko osoko bilkuran Inigo Gazteluk Larrabetzuko alkate izateari utzi zion, sare sozialen bidez azaldu zuen erabakia pertsonala zela. Ia 9 urte eman ditu kargu horretan. Martxoan osatu zuten udal gobernu talde berria eta Amaialekuek hartu du Inigo Gazteluren alkate testigua. Mari Aiartza zinegotzi sartuta Larrabetzuk emakumez osatutako lehen udal gobernua du. Otsailaren 28ko osoko bilkuran Inigo Gazteluk Larrabetzuko alkate izateari utzi zion, ia 9 urtez karguan egon ondoren. Martxoan osatu zuten udal gobernu talde berria eta Amaialekuek hartu du Inigo Gazteluren alkate testigua. Mari Aiartza zinegotzi sartuta Larrabetzuk emakumez osatutako lehen udal gobernua du. Gara 7 emakumez osatutako udal gobernue, antza denengoa gara, eta horregaitik gara nobedade, naiz eta berez ezer nobedosoa leuken izen beharko. Ez da ezer bilatu eizen, holan suerte da, zerrendan gizonezkoak egon ziren, alkatea zeira baten gizonezkoa zen, eta kargo itxi dauenen, geratu gara, 7 Andrasko. Kalean, herriaren aldetik zorion keinoak eta sostengo bat somatu duten arren, salatu dute egitura eta rol estrukturalak aldatzen direnean, joera emakumea zalantzan jartzea izaten dela eta horregaitik soilik merezimendu bera jasotzeko gehiago demostratu behar izaten dutela. Ez dugu uste berez horrela izan behar duenik, hau beste eredu bada, zilegia guztiz, bai uste dugu importante dela, hemengo zinegotzi guztiak euskaldunak garela, eta hori bai da eredugarria, Larrabetzu herri euskalduna dalako. Eta herrian bebai oso ondotorriak izan gara, jendeak naturaltasunez eta hartu deuen gauza bat izan da. Arra izan dute, kanbaian zehar ikusi dute nortzu ginen hautagaiak, eta begionez hartu dute, eta esango nuke pozik dauzela. 7 emakumez, 7 lagunez osatutako lantaldea dute, herria ongi ezagutzen dutenak. Idiosinkrazia ezagutu dute eta arlo eta esparru oso desberdinetan aritu dira herrian, politika sozialak aurrera ateratzeko importantea den aspektua.
Euskal Herriko emakumeo mundu martxak deituta elkarretaratzak egin dira Donibane Loizunen Gasteizen, Iruñan, Bilbon eta Donostian 2024an Euskal Herrian izandako lehen hilketa matxista salatzeko. Iruñako manifestazioan izan da Maika Telebista. Emakume bat hildute Donibane Loitzunen 2024ko lehen hilketa matxista Euskal Herrian. Maiatzaren 3an, 34 urteko emakume bat hilda aurkitu zuten Donibane Loitzuneko hotel batean, indarkeria zantzuekin. Emakume horrek apirilaren 14an egin zuen jauzi Ziburuko hotel bateko 5. solairutik, eta larri egonda maiatzaren 1 arte. Euskal Herriko emakumeon mundu martxak deituta elkarretaratzeak egin dira Donibane Loitzunen, Gasteizen, Iruñean, Bilbon eta Donostian. 2024an Euskal Herrian izandako lehen hilketa matxista salatzeko. Mugimendu feministatik haien babesa eta elkartasuna adierazi diete familiarrei. Lehenik eta behin, Euskal Herriko mugimendu feministatik gure babes eta elkartasun guztia adierazi nahi diegu senide, lagun eta gertukoei, ez zaudete bakarrik. Behin eta berriro exigitzen dugu indarkeria matxista kasuen aurrean epaileek iragazki bereziki zehatza izan behar dutela eta biktimak ezin dituztela babesgabe utzi. Are gehiago, halako kasuetan non biktimaren bizitza argi eta garbi arrisku larrian dagoen eta indarkeria matxistaren zantzuak oso agerikoak diren. Indarkeria matxistari aurre egiteko lehen mailako arazo politikotzat hartzea eskatzen dute. Feministek autodefentsa feministarako deia egin dute eta elkarrekin borrokan jarraituko dutela argi utzi dute. Gizon bat izarritako 32 urteko eta 3 hilabeteko espetxe zigorra berretsi du Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak alabari eta alaba orderi sexu erasoak egiteagatik. Iazko abenduan zigortu zuten erasotzailea, baina haren defentsako abokatuak helegitea jarri zuen eta absoluzioa eskatu. Fiskalaren eta akusazio partikularraren eskariekin bat egin du epaileak eta berretsi egin du zigorra. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak nabarmendu du sexu erasoak guztiz frogatuta daudela. Mundu osoko ikasleak Palestinaren alde antolatzen ari diren protestetara batu dira Euskal Herriko ikasleak. Konta iguzu Dane. Euskal Herriko Unibertsitateko ikasleak Student for Gaza mugimenduari jarraipena ematen ari dira, kasu honetan hainbat helburu dituzte, tartean Palestinari elkartasuna adieraztea, Israel Palestinan egiten ari den genozidioa salatzea, eta mugimendu hau bera New Yorkeko Columbia Unibertsitateko ikasleek hasi zuten, eta bertan polizia bortizki aritu da ikasleen aurka, beraz elkartasuna adierazi nahi izan diete ikasle haiei ere. Kasu honetan, Hego Euskal Herrian errektoretzak ez du oztopori jarri eta astelehenetik kanpaldia egiten ari dira. Momentuz dakiguna da, ostegun arte bertan kanpaldiari eutsiko diotela, Hego Euskal Herrian, bai Iruñan, bai Araban, Gipuzkoan edota Bizkaian batez ere unibertsitate publikoko ikasleak. Kanpin dendek Hego Euskal Herriko Unibertsitate Publikoetako 4 kampus akartu dituzte Palestinaren aldeko aldarriekin. Mundu mailan egindako mobilizazioen lekukoa hartu dute Euskal Herriko ikasleek, ikasle abertzaleek deitutako kanpaldiekin. Ikama ikasle mugimenduak, Ernaik eta Lab sindikatuak ere bat egin dute deialdiekin. Iba eta Leioa, Gasteiz eta Nafarroako Unibertsitate Publikoaren kampusetan kanpatuz. Israelek Gazan burutzen ari duen genozidioaren aurkako protesta da kanpaldien aldarri nagusia. Unibertsitateek eta bestelako erakundeek Israelgo estatuarekin dituzten harremanak ere salatu nahi izan dituzte, bertan bera gera ditzaten aldarrikatuz. Zentzu berean, Students for Gaza lelopean munduan zehar mobilizatu diren ikasleekin elkartasuna adierazi nahi izan dute. Amerikako estatu batuetan batez ere jasan izan duten errepresioa salatuz. Kanpaldia asteartean bukatzea aurre ikusten bazen ere, mobilizazioak luzatzea erabaki dute ikasleek. Israelek Palestinaren aurka burutzen ari duen sarraskia salatzeko helburuarekin.
Mundu osoko ikasleak Palestinaren alde antolatzen ari diren protestetara batu da IKAMA ikasle mugimendua. Hego Euskal Herriko 4 kanpusetan egindako kanpaldiekin bat egin ostean jauzia egiteko garaia dela iritzi diote. Hortaz, datorren astelenean lanuzteak egingo dituzte. Israel Palestinaren kontra egiten ari den genozidioaren aurrean, ikasleak Palestinarekin egongo direla aldarrikatuko dute. Palestinarekiko gaiei jarraiki, Jala Nafarroa plataformak ere egin du iragarpena. Maiatzaren 10ean ekitaldi berezia antolatu du Israel Eurovisionetik kanpo uzteko. Gaur Jala Nafarroa Palestinarekin plataformak foru komunitateko 200 artista baino gehiagorekin batera Radio Televisión Espainolari eskatu diote Europako irrati difusio batasunaren printzipioak betez Israel Eurovision jaialditik kanpo utz dezala. 2022an Ukraina inbaditu zuenean Errusiarekin egin zuen bezala. Miriam Brabok gogora ekarri du Israelek bere kate publikoaren bidez parte hartzen duela jaialdi honetan. Katea armadaren propaganda euskarria da, eta haren edukiek Palestinako herria humilatu eta mespretzatzen dute. Horrela ez ditu betetzen Europako irrati batasunaren UER estatutuak. Kulturen arteko elkarrizketa, tolerantzia, elkartasuna, herrien nortasuna eta gizabanako talde eta komunitate guztien gizarte kohesioa sustatzen dituenak. Israelek erabiltzen duen estrategia irudiak garbitzeko direla salatu dute. Horregatik guztiagatik Radio Televisión Espainolari eskatzen diogu genozidio honen konplize ez izateko eta Israel ekitalditik kanporatzea eskatzeko. Bestalde, Palestinako herriaren genozidioa salatuz, musikak Iruñeko kaleak betetzea nahi dute maiatzaren 10ean, ostiral honetan, ekitaldiz beteriko egitaraua prestatuz. Kaleko musika kontzertuak arratsaldeko 6etatik 9etara egonen dira Boskezillon, eta bizikleta martxa musikal bat Gaztelu plazatik abiatuta. Egun horretan parte hartuko duten talde eta artistek komunikatu bat irakurtzen amaitu dute. Berriz ere, musikaren bitartez, Israel Eurovisiotikat gelditzeko. Irun eta Hendaia arteko oinezkoen etorbidea zubia memoria gune izendatuko dute datozen hilabeteetan. Hala adierazi du gaur Marisol Garmendia Espainiako gobernuaren ordezkariak Euskal Autonomia Erkidegoan. Migrazio krisiaren aurrean sortutako proiektua da Aita Mari, berriekin datorkigu Dane. Duela aste batzuk iritsi zen Aita Mari ontzia Euskal Herrira, lehen porturatzea Bilbon izan zuen, bertan aurresku eta guzti egin zioten, azkeneko misio 12. izan da, Mediterraneoan 53 migratzaile erreskatatu dituzte eta dagoeneko esan bezala Euskal Herrian dira. Azken egunotan Getariako portuan izan da, Gipuzkoako Foru Aldundia ere bertan izan da Aita Mariko kideekin elkartasuna eta eskertza adierazi nahi izan diote egindako lanagatik eta datozen egunetan Pasaian ere izango da, Pasaian itsas festibala gauzatuko baita eta egun horietan Aita Mari ontzira bertaratzeko, herritarrek bertaratzeko aukera izango dute, itsasontzia ezagutu kidekin egon migrazioaren arrazoiak landu eta egungo egoera ere landu ahal izango da bertan. 11 telebistak ere Aita Mariko kideekin egoteko aukera izan du. Hilabete inguru da Aita Mari itsasontzia Mediterraneko ur handiak atzean utzi eta Bilboko itsasadarrean gora Bilboko itsasmuseoaren parean porturatu zela.
harrera beroa egin zioten herritarrek ontziari. Orduz geroztik hainbat izan dira barkua bisitatu dutenak. Leire Motrikok egin dio harrera Maika telebistari. Aita Mariren komunikazio arduraduna da bera. Aita Mari barkua baino bere misioa da, ez? Ez da arrantzontzi normala, hau pertsonak erreskatateko arrantzatzeko ontzia esan leike. Eta da gure ahalegin eta gogoen ondorio bat, ez? Azkenien junta ginean pertsona talde bat, non gure ikuspuntua bazan Mediterranean gertatzen ari dana ez ala geratu behar, eta denboragaz lortu genuen hau errealitate bihurtzea. 2017 urtean gertatu zen hori erdialdeko Mediterraneoko egoera ikusita. Voluntarioen, elkarteen eta erakundeen zein norbanakoen finantzaketari esker, arrantza ontzia zena erreskaterako itsasontzia bihurtu zuten. Itsas salbamendu humanitarioa gobernuz kanpoko erakundea dago proiektuaren atzean eta denbora guzti honetan 12 misio eraman dituzte aurrera. Berezia izan zen, ez apurbet crowdfundingen bitartez finantzatutako misioa izan zen, hori da ahalegin kolektibo horren irudikapena, eta bada ondo ateratako misioa, erreskate bat egiteko lortu genuen, 43 pertsonakoe, hain beste oztopo izan dabe lortuta, orduen pozik eratu ginen, gehiago egiteko goguegaz, baina hori beti, ez? Beti zer gehiago edo laguntzeko gogoez geratzen za, baina oraingoan be lortu dugu gure misioa aurrera ateratzea. Giza eskubideen adierazpen unibertsaleko 13. artikuluaren arabera, pertsona guztiek dute euren jaioterria uzteko eskubidea arrazoiak edozein direla ere. Hala ere, itsasoak hainbat hilotz uzten ditu bizimodu berri baten bila itsasoratzen direnen artean. Minan asko dira. Agerikoa da migratzaileek ez dutela bide segururik eskura. Horretan laguntzen du Aita Marik. Orokorrean, gure misioak 2 hilabete irauten da biez, eta gero 2 hilabeteko deskantzua da misioen artean, azkenien ez da bazkarrik itsaso irtera bat, da mentalki eta emozionalki oso kantzagarria den ekintza bat. Zeren ja, hasiera batetik, azten gara praktika batzuk egiten, hemen portuan, gure tripulazio eta misio bakoitzako voluntarioekin, apurbet datorrenaentzako prestetan, ez? Baina ez da inoiz horretako prestetzeko baliabiderik ez da modu zehatzik, ez? Osea, gertalikena misio batean oso aldakorra da batetik bestera. Baina, arrazten diez, aste batzuk praktikak eitzen, praktika ejerzizioak en plan lantzekin eta holan eitzen, eta gero jazten da misioa ja itsasoan izango sana, baina, guretzako aurretik bazidan misio da. 2 hilabeteko misioak egiten dituzte normalean Mediterraneoko arrisku guneetan. Emozioz beteriko guneak bizi izaten dira normalean. Eta hor da, bidaia bat, non lehenengo eta behin da espektatiba asko, ez itxoiten zauz, heldu arte arrisku zonara, baina zu beti zauz goguekin, ea lagundu egin aldozun. Baina, hor tentzino bat dau, gero gertaten da nien erreskatea da momentu oso, esango nauke algido, baina ez da bebai tentzino horren esplosio bat. Eta gero dator berrio be hori lasaitasunen, on bakizu jendie salbu dagoen, lagundu aldoi ezun, eta azten da portuaren bilaketa hori. Eta porturatzean, esate hostien voluntario asko, dala purbet postasun eta tristura nahazketa bat, ez? Postasuna ze lortu oso pertsona horrek lurreratzea salbu, baina tristura bebai zebakizu aurretik haientzat geratzen jakien bidaia luzea oraindik. Hainbat egoerek bultzatuta migranteen kopurua hazi eginda azken urteotan, eta erakundeek zailtasunak besterik ez diete jartzen salbatzaileei. Dala urte batzuetatik ona gertatzen ari dana, zailtasun asko, ja ez portua lortzeko, ze portua derrigortuta da ematera, baina askotan gobernuek, Italiako gobernuak kasunetan, gertatzen jakuna da oso urruneko portuak ematen dizkigutela. Orain urtean dan migrazio paktua beba, Europako migrazio paktua hauen zaintzazio bera, ez da politika edo estrategia bat pertsona migratzaileak laguntzeko edo haien bidea seguruago egiteko edo soluzio bat aurkitzeko estrategia da gure fronterak edo gure muraiak apurbet handitzeko, igoteko eta pertsonen etorrera zailtzeko. 53 pertsona erreskatatzetik etorri da Aita Mari Euskal Herrira, hilabete eman du Bilbon Euskal jendarteari euren misioen berri ematen.
Euskal gizartean gure misioa eta gertatzen ari dana sustatzea ere da apurbet gure baloren parte, ez? Gu eitxogu hemen lurrean eitxogu esatuguna educación para transformación social, dala apurbet eskuntza edo formakuntzak edo txarlak eskaintzea gure inguruko guztiei, gugaz kontaktuan jartzen diren guztiei, ikastolak, udaletxak eta dana, apurbet gertatzen ari danaz kontzientzatzeko eta gizartea beha apurbet sentsibilizateko. Orduen, itsasontzia honek artea hori planaren parte da. Ez da bakarrik gure hitzez esate duguna edo argazkiegaz ikuste duguna da fizikoki apurbet mediterraneoaren errealitate hori hona ekartzea. Eta harrera oso nahi izan dugu, beraz oso pozik. Nekez uzten du bere sorterria sustraiakan dituenak eta horren erakusle aurtengo korrika itsaso zabalean egin zutela. Euskal Herriko ONG bat izan da, gure balorekin bat datorrena da. Askotan voluntarioekin asko erlazionatzen den gaia, zer sentsibilizazio dekien edo zelako balorek lantzen da biezan. Eta oingoan, elkiogunekane gure erizaina izan dela makina bat. Eta zaben, itsaso erdian egon dabe, korrika ospatuko dugu. Eta punta hori izan, punta zein tripulazio guztia, bideotzo bat atera genuen. Eta oso pozik, eta oso feedback ona jasota. 2 hilabeteko atsedenaldiaren ostean, dena ondo bidean, ekaina aldera abiatuko da Aita Mari misio berri batera. Berandu baino lehen euren beharrik ez egotearen esperantzarrekin, herria txikota eta jarrai beza Aita Marik ameslarien bizitzak salbatzen. Aita Mari proiektua ezagututa, Q Araba elkartera egingo dugu salto, 1985an sortu zen elkartea da Crohn edota ultzeradun kolitisa gaixotasunak duten pertsonak eta hauen familiak laguntzeko helburuarekin. Digestio aparatuaren gaixotasun kronikoak dira Crohn eta ultzeradun kolitisa. Gero eta edatuagoak dauden gaitzak dira, egunerokotasuna nabarmenki zailtzen dituztenak. Empieza la enfermedad, con dolor de tripa, dolor de estómago, vómitos, fiebre, muchas diarreas. Entonces, esas diarreas son continuas. Hombre, de principio, cuando te dicen que tienes esa enfermedad, es fastidioso asumirlo, porque dices, joder, una enfermedad para siempre. Y gracias a Dios ahora mismo pues la medicación te ayuda. Y luego tienes que ayudarte tú misma, a asumirlo, entenderlo y decir, bueno, esto es lo que hay y yo tengo que hacer todo lo posible para que mi vida sea lo mejor que yo pueda. Gaixoak eta haien familiak laguntzeko helburuarekin, 1985ean Aku Araba elkartea jaio zen. Alde batetik daukagu zerbitzuak, gizarte langintza, psikologia, fisioterapia eta nutrizioa, eta bestalde batetik taldeko aktibitateak, autoayuda, fitness, txikun, eta gero, bestalde batetik informazio eta sentsibilizazio ekintzak oso garrantzitsuak direlako, eta hori da gure lan garrantzitsuena. Ana Mariaren kasuan bere alaba da gaixotasuna daukana, honi aurre egiteko laguntza aurkitu du elkartean. Y luego, pues nosotros aquí en la asociación, pues tenemos el grupo de autoayuda, que venimos todos los martes con la psicóloga y entonces hablamos de nuestros problemas, de nuestras cosas. Elkartearen jarduera hori mantendu ahal izateko, erakundeen laguntza ezinbestekoa dela azaldu dute. Hau, gero eta murritzagoa bada ere. Pero claro, que nos recorten, pues yo qué quieres que te diga, no lo veo lógico. Porque cada vez hay más gastos y cada vez, desgraciadamente, hay más enfermos. Y la asociación está abierta a todo el que quiera venir. Y se les ayuda en lo que podemos. Porque tenemos también, pues por ejemplo, a la psicóloga hay que pagarle. Tenemos un fisio que hay que pagarle. Gaixotasuna eta elkartean egiten duten lana ikustarazteko, hainbat ekimen burutuko dituzte maiatzean zehar. Orain, San Prudentzio Fundazioan ikusgai dagoen erakusketa adibidez, Dulantzi ere bisitatuko duena.
Erakusketa honen helburua da pertsonak ikustea zelako inpaktua duen gaixotasuna eta beste alde batetik nola aurre egiten dituzten konplikazio horiei. Gero jarriko dugu maiatzaren 10ean mahai informatibo bat Gasteizko General Loman kalean, eta informazioa emateko, egongo dira gaixoak eta baita ere profesionalak informazio hori emateko. Hilaren 17an jardunaldi bereziak egingo dituzte Gasteizko Europa Jauregian, mediku eta adituen presentziarekin gaixotasunari buruzko informazioa zabaltzeko. Eta maiatzaren 19an ospatuko den gaixotasunaren nazioarteko eguna dela eta Gasteizko hainbat udaleraekin morez tindatuko dituzte. Morez argiztatuko dugu Gasteiz eta argazkiak bota egin dezakezue eta hori, konpartitu sare sozialetan. La Cuadri de los Pi elkarteak antolatuta gu bezuek gara ekitaldi solidarioa egingo da maiatzaren 12an Durango minbizia duten aurrei laguntzeko xedez. Elkarteko kide Ander Uribe Azpiazu dugu gurean. Kaixo, Ander? Kaixo, arratsaldeon. Ekimena zeta zuen elkarteaz ezer gutxi dakigun ontzat lehenik eta behin aurkeztu iguzu zuen kuadrilla. Nortzuk zarete? Lehendik eta behin, La Cuadri de los Pi da elkarte bat, haur minbizia jasan duten gurasoek sortutako elkarte bat Gurutzetako ospitalean, eta momentu honetan 5 familiak osatzen dugu elkarte hau, gure semeak minbizia pasatu zuten, eta orduztik gero segitzen dugu elkartearen bidez, han urtero diagnostikatzen diren haur eta nerabeen minbiziaren alde lanean, batez ere Gurutzetako ospitalean finkatzen gara eta bertako sendagileri, erizainei eta bertako egonaldia hobetzen laguntzen dugu. Gerneka 2018an eta Barakaldo 2022an ospatutako edizioen arrakasta kontuan izan da, oraingo honetan Durangon egingo duzue gu bezuek gara izeneko ekimen solidarioa. Zein da ekimen berezionen helburua? Ekimenaren helburua gehien bat da haur minbizia eta nerabe minbizia divulgatzea, herritarrei eta jenteari ohartaraztea, kasu asko egoten direla urtean, eta ez direla kasu kanpotarra, sino gure ondoan daudenak, eta horiei laguntzea, eta bien bitartean nola ez dirua lortzea, guk aukera eramaten dugu zan ekimenak Gurutzetako ospitalean finantzatu ahal izateko. Aurretan erabe minbizia ikustaraztea eta dirua biltzea duzu orduan xede ekimen honen bitartez. Esan bezala, Durangon egingo duzu 3. edizioa, goizeko 10etan ekingo diozu ekitaldiari eta martxa familiar batekin landako egunerantz joango zarete, konta iguzu eguna osorik. Bai, egia esan, idea dekoguna da goizeko 10etan hastea, goizeko 10etan etorriko da Barakaldoko alkatea edo alkatesa, iaz Barakaldon egin genuen ekitaldea, eta aurten Durangon, orduan etorriko da 10etan trenez, eta emango dio testigua esango genke Durangoko alkatesari, eta orduan hasiko da martxa solidarioa herrian zehar, ikastetxe, biltzen joango gara jendea, eta guztiok 12 ingururako iritsiko gara landako gunera, eta bertan ikastetxe bakoitzak lora bat landatuko du, guk lehendik jarrita daukagun arbola baten, zuhaitz baten inguruan, eta lora horiek esan nahiko dute, urtero dauzen edo diagnostikatzen diren haur minbiziak, Simbolo bezala, ez da? Orduan. Hori, eta gero hortik aurrera, hasiko da festa, beti esan dugu moduan guk festa giroa nahi dugu, jentea kantzerra, haur minbiziarekin identifikatzea, baina beti giroa alaian, badakigu gauza tristea dela edo gauza latza, baina jai aldetik indar hori ematea orain dauden umeei eta guztiek bitartez diru laguntzak biltzea.
Jai giroan egingo duzu ekimena beraz, ekimen solidario honetan nola egin dezakegu gure ekarpena? Bueno, lehen da biziz, maiatzaren 12an Durangora inguratuz. Denokan zenbat eta jente gehiago garen, orduan eta giro alaiagoa eta diru gehiago bildu ahal izango dugu, ez? Eta horretarako, atara dugu kamiseta urdin batzuk, zeinen horrek erosi aldiren eta diru guztia finantzatzen duen gure kausa, ez? Eta, kamiseta horrek ja badaude salgai, bai Durangon eta beste zenbait herritan Bizkaian zehar. Eta, gero bertan, jaian parte hartuz. Egongo dira tombolak, egongo dira ile mosketa solidarioak, diru guztia esan duten moduan izango da 100% gure ekimenak aurrera eramateko, eta beraz, egin alden honena da, hori, maiatzaren 12an Durangora etorri, parte hartu eta disfrutatu. Musika, tombola, familia eta lagun artean izateko egun borobila izango da, zalantzari gabe, esker mila Ander Uribe Azpiazu, Lakuarri del Ospiko kidea. Eskerrik asko zuei eta ia Durangon ikusten garen. Maiatzaren 17an ospatzen da LGTBI fobiaren aurkako eguna eta urtero lez Gasteizko udalak egitarau kulturala aurkeztu du. Ikusi. Maiatzaren 17an izango den LGTBI fobiaren aurkako egunarekin lotutako 10 jarduera antolatu ditu Gasteizko udalak hilaren 9-tik 25 arte. Hautsi sexu eta genero araua eta amaitu dezagun diskriminazioarekin lelopean, hitzordu kulturalak eskainiko dira programazioaren baitan. Jarduerak ostegunean abiatuko dira, lo normal lanaren antzezpenarekin Felix Petite antzokian. Hitzaldiak ere eskainiko dira. Clara Serraren Nor da etxaia, emantzipazioaren feminismotik abiatuta, maskulinitatean pentsatzea solasaldia adibidez. Josep Maria Meskida ere izango dugu Gasteizen, sexu eta genero aniztasunak zahartzaroan nola garatzen diren buruzko hitzaldiarekin. Ipuin tailerrak, zineforuma, bertso saioa, mota guztietako jarduerak izango ditugu egitarauan, aniztasuna eta askatasuna aldarrikatuz. Programazioa maiatzaren 25ean amaituko da, Kankaneo Antzerki Konpainiaren Guateke antzeslanarekin. Ekitaldi guztiak eta hauen xehetasunak Gasteizko udalaren webgunean daude eskuragai. Langabezia subsidioaren inguruan akordioa erdietsi dute Espainiako Gobernuko Lan Ministerioak eta UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek COE eta KEPIME patronalen babesik gabe. Ituna ezinbestekoa zen Europako funtsen 2. ordainketa jasotzeko 10.000 milioi euro. Langabezia saria bukatu zaien langabek edo ura jasotzeko nahikoa kontribuziorik egin ez dutenek jaso dezakete subsidioa eta gehienak 52 urtetik gorako langileak dira. Subsidio gehienak 30 hilabete artekoak izaten dira. Gaur egun Hego Euskal Herrian 26.000 pertsonak jasotzen dute prestazio hori. Bizkaiko esku hartze sozialeko 12. greba egunean elak 47ko ordezkaritzarekin fritur bat antolatu du sektoreko erakunde nagusien aurrean patronalek negoziazioetan egindako atzerapausoak salatzeko. Sindikatuak salatu duenez, sektoreko patronalek eta enpresek hartutako erabakien ondorioz, langileek 15%tik gorako erosalmena galdu dute. Konponbiderik eman beharrean, azken bileran apirilaren 29an patronalak erosalmenaren galeran sakontzen jarraitzea proposatu zuen, kontziliazio gai heldu gabe eta zenbait zentrori babes berezirik aitortu gabe. Gauzak horrela, elak adierazi du negoziazioak langileen aldarrikapenei erantzuten ez badie, greba egun gehiago deituko dituela. Kultura gaiekin hasiko gara, gaiteroak Iruñeko udaletxetik ateratzen diren unea islatzen duen afixak iragarriko ditu Iruñeko aurtengo San Ferminak. Angel Blanco Egozko Zabal da afixearen egilea. Tira por una técnica orgánica
que yo consideraba que podía expresar mejor ese momento de pasión, de fiesta, de canto, de jolgorio, de bullicio. Musikarekin loturiko gaiei helduz jazaldiaren inguruko berriak ditugu, Dane Arbeo. Donostiako jazaldia gero eta gertuago dugu, zaiaren 23-tik 28-ra egingo da Gipuzkoako hiriburuan eta zenbait gune ezberdinetan izango dira kontzertu edota emanaldiak. Esate baterako hementxe bertan daukagun Victoria Eugenian jazeine egingo dute. 4 egunez arituko dira, 259 talde edota bakarlari aurkeztu dira eta 8 aukeratu dituzte 4 egun horietarako, tartean euskal musikariak ere izango dira eta gaur bertan aurkeztu dituzte zeintzuk izango diren. Esan dutenez, 500 bat sarrera dagoeneko saldu dituzte, 800 pasatxo izango dira denera, baina programa jakin gabe ere sarrerak saldu dituztela esan dute eta gainontzeko gutxi hauek ere 8 euroren trukean salduko dira egunotan. Irati Agirre Azkuenaga kultura aditua dugu pantailaren beste aldean etorkizuneko kultur ekitaldien berri emateko. Errealitate digitalaren paradigmaren inguruko topaketa esperimentalak antolatu dituzte Donostian. Datorren ostegunetik larunbatera bitarte izango dira, Tabakaleran eta Dabadaban. Mundu digitalaren inguruko paradigma berriak ikertzera bideraturiko jaialdia da hau, jaialdi esperimentala zuzen, inmaterial izeneko elkarrizketaz, aurkezpenez, hainbat solasaldiz, podcastez, edo kontzertuz eta ikuskizunez ere egongo da osatua. Helburua erreferentziazko komunitateak inplikatzea da, eremu digitaletan esperimentazio artistikorako eta praktika kulturalerako gune bat sortzea. Edizio honek Dabadaba aretoaren laguntza jaso du, musika elektronikoko eta ikusentzunezko emanaldi esperimentalen programa antolatzeko. Saio horiek Dabadaban eta Tabakaleran izango dira esan bezala, eta inmaterialen 4. edizio honek gero eta hibridoagoa den mundu baten ikerketan jarraitza duela helburu nabarmendu dute antolatzaileek. Eremu fisikoek eta digitalek bat egiten duten espazioei buruz eta elkartrukei buruz hitz egiteko tartea eta hitzakia izango da beraz jaialdia. Datorren ostegun, ostiral eta larunbatean Donostian. Eta Bilboko Santutzu auzoko udaberriko bertso saioak abian daude jadanik, eta larunbat honetako saioan Jone Uria, Amets Arzaiuz, Unai Iturriaga eta Aitor Etxebarria Zarragaren txanda izango da. Bilboko Santutzuko bertso eskolak antolatzen duen bertsolaritzaren inguruko ohiko programa da hau, eta aurten 40. edizioa du. Bizkaiko hiriburuan euskal kultura eta euskal hizkuntza sustatu eta euskaltzalen arteko topaleku izateko asmoarekin dator. Aurtengoan ere egite asmoa, eta edizio berri honetan 14 bertsolarik hartuko dute parte. 3 bertsolari belaunaldi ordezkatzen dituzte, 14 bertsolari hauek, eta 8 bizkaikoak dira. Maiatzaren 18an izango da hurrengo saioa, hau da datorren larunbatean Santutzun, eta bertan Nerea Ibarzabal, Arkaitz Zipitria, Alaia Martin eta Julio Soto izango dira. Udaberriko bertso saioak ekimen honek maiatzaren 24an izango du azken eguna, bertso poteo batekin, Jon Maia eta Onintza Enbeita izango dira bertan. Bertso saio guztietarako sarrerak doakoak izango dira. Getxo Estena kalean programak
aurrera darrai, Getxo estena kalean gogoratu Getxoko kulturretzearen ekimen berria dela, disiplina askotariko 16 ikuskizun taularatuko dela. Bertan, areetako geltoki plazan, hain zuzen. Arte estenikoak kalera eramango dituen kultur etxearen programa berria da, eta lan guztiak arratsaldeko 6:30 antzestuko dira. Maiatzaren 4ean hasi zen, eta ekainaren 15ean izan ezik, horiek gauko behatzetan izango baitira, denak izango dira, 6:30 sarrera doakoa izango da baita ere. Romo ikastetxean egingo dira, eguraldi txarra izan eskero. Beraz, larun bat honetan, maiatzaren 11an, agurea urpekaria eta itsasoa antzeslan izango du. Gortzumuga teatroaren euskarazko antzeslanaren azken antzeslan, hobeto esan da, Gortzumuga teatroaren. Ozeanoetako isurketak eta sare sozialetan adingaben gehiagizko erakusketa bezalako gaiak jorratzen ditu lan horrek, eta hortik aurrera, maiatzaren 15aldian, Dale Ramon eta Sokairera izango dira. Ekainean 5 ikuskizun eskainiko dira areetako plaza hortan, zirkoz aurre konpainiak irekiko du hilabetea, harreman ikuskizunarekin eta zirkuarekin, musika tradizionalarekin biltzen ditu testurik gabeko bere ikuskizunak. Ekainaren 22an, Adabaki bapatean zirkoa konpainiaren testurik gabeko klaun ikuskizuna izango da, eta ekainaren 29an, azkenengo ikuskizuna ekainean, Nau izeneko zirku eta klaun muntaia. Itsasoa ahaztu gabe, egunerokotasunarekin jarraitu nahi ez duten arrantzale erretiratuen bizitza modu ludiko eta irudimentsua islatzen du ikuskizun horrek. Uztaila eta urrian ere jarraituko dute ikuskizunek, eta horretarako egitarau oso ego dute jada antolatzaileek getxo.eus webatarian. Eta ostiralean abiatuko da udaberriko musikaldia Arrasaten, eta maiatzaren 26 bitarte iraungo du 20. edizionek. Musikaldira gerturatzen denak 7 kontzertu izango ditu aukeran, denak arratsaldeko 7:30 San Francisco elizan eta Juan Arsamendi musika etxeko auditorioan. Sarrera doakoa izango da edukiera bete arte. Eta ostiralean Juan Arsamendi musika etxeko auditoriumean Sugar Ensemble izango dugu. Errepertorio ezberdina modu entretenigarri eta atsegin batean ezagutarazteko gogoa duen taldea dio antolakuntzak, elkarrekin musika egiteko grinak bultzatuta sortu zen. Maiatzaren 12an aldiz, igandean, San Francisco elizan, Al Antika disiplina anitzeko proposamen estenikoa da hau, eta barroko ingeleseko, frantseseko eta italiarreko aintzinako musika estiloak ustartzen dituena. Datorren asteburuan, maiatzaren 17an, Kea abesbatza izango dugu. 16 abeslari profesionalez osatutako abesbatza. Gaur egun gutxien erabiltzen den musika korala interpretatzeko tresna ezin hobea abesbatza, euskal egileekiko sensibilitate berezia duena gainera. Eta azkena aipatuko dugu, maiatzaren 22an, jarraituko du gero, baina guk orain hemen azkena aipatuko dugu 22an egingo da, Juan Arsamendi musika etxeko auditoriumean Aitor Garitano izango da. Tenorea da Aitor Garitano, Bergaran jaioa 2000 urtean, eta Bergarako musika eskolan egin zituen lehen musika ikasketak. Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako sartoamaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Bihar izango gara bueltan, ongi izan. Bidesarei dagokionez, 8an Muskizan errepidea moztuko da Santanderrerako bidean, baita Muskizela Arenako irteeran ere gaur gauean 10:00 goizeko 6 arte, eta Basaurin 8:00 Donostiara sartzeko adarra eta 8:00 eta N600 eta 34 irteera adarrak moztuko dira gaurtik maiatzaren 10 arte.